Egunon, bagoaz aurrera pixkanak aurriak bat larunbata adinekoen nazioarteko eguna. Gaurko egunez, duela 5 urte, 2017ko urriaren batean, independentziaren inguruko erreferenduma egin zuten Katalunian. 43,03ko parte hartzearekin, 90,18ak independentziaren alde bozkatu zuen. Emaitzatik harago, desobedientzia ariketa masiboa egin zuten Carles Puigdemont buru zuen Generalitatearekin eta milaka herritarrek hauteslekuak babestu zituzten Espainiako poliziaren eta Guardia Zibilaren bortizkeriaren aurrean. Munduari bira eman zioten irudiek, nahiz eta ez zuten lortu Espainiako estatuak autodeterminazio eskubidea onartzea. Goi kargu ugari espetxeratu zituzten eta beste askok erbestera joan behar izan zuten.